Kaixo, Laura. Galetu nahiko nizuke lehenengo, a ber, zergatik han etorri zean Hondarrura gaur eta azkegunera. Bueno, arrazoia izan da argi eta garbi utz alkorteri elkartasuna adieraztera. Baina ez da bera bakarrik. Badakigu bera dela beste askoren artean, ba, laster kartzelera joango dela, joango dena politika egiteagatik, jarduera politikoan ibiltzeagatik. Eta zeharo injustua da, eta gainera uste dut, ba, sortu egin den resistentzia politiko mota hau oso interesgarria dela, ez? Ze, asmatzen ari da bide bat, ezetz esateko. Nahikua da, onaino heldu gara, bagara herri bat, baditugu eskubide politikoak, herri moduan jardu nahi dugu, eta hori desideratzeagatik eta horren alde egiteagatik ez da inor kartzelaratu behar. Bale, eta larun bat arratsaldea da, eta ze panorama aurkitu duzu edo ze ikusi duzu? Bueno, lehenengo eta behin ikusten dut gazte hauek gaztetu egin gaituztela, ez? Egia esan, beraientzat bere biziko esperientzia da, esperientzia vitala, inoiz astuko ez dutena, eta ikusten ari gara, ba, belaunaldi bakoitzak asmatu egiten ditula bere bideak. Eta bide hau benetan eredugarria da, asko ikasten ari gara beraien gandik. Markatu egiten du ere herri honek hartu duen norabide berria, apostu potentea dago, ez da atzera egiterik. Eta hemen Hondarrun bertan, sumatzen dudan indarrarekin, aurretik sumatu nuena Donostian, eta edozein herritan ikusten duguna, ba, nik esango nuke eskura ditugula gure helburuak, ez? Oda, hau da, momentu honetan, Europa osoan ez dago honelako mugimendu politikorik, eta Europa osoan ez dago Euskal Herria Bildu baino indar ezkertiarragorik erakundetan. Nafarroako eta Gasteizko parlamentuetan. Orduan hori esan egiten digute eta guk ere badakigu. Eta interesgarria da, hain zuzen ere, ba, ezkerreko indarrak erakundetara heltzen direnean, ba, ahaztu egiten dute nondik datozen eta zin den azken helburua. Eta kaleko lana ahaztu egiten da. Eta hemen aldiz, ari gara uztartzen lan instituzionala eta kaleko lana. Eta formula honekin oso urrunera heldu gaitezke. Bale, eta azkeneko galdera, hemen Hondarrun eta bar, ze uste zu pasako dala, edo ze gerratuko da ertzaintza etortzen danean, edo... Bueno, ba uste dut, poliziak izango duela garaipen pirriko bat. Hau da, ustez, irabaziko du beste gazte bat gehiago sartuko dutelako kartzelan, baina galera ikaragarria da, agerian usten ari direlako formula horrek ez duela funtzionatzen. Herriak ez du ulertzen, eta nekez segitu izango dute dinamika horrekin. Beraien amaieraren hasiera da, akabua. Indarre errepresiboen akabua da, hau da, edo neurri errepresiboen akabua, ez? Vale, eskerrik asko.